Bale, nahi zuenen. Arratsaldeon. Gaur egun gazteek ikasketa bukatu eta ez omen dute lanik bilatzeko aukera handirik izaten. Bizitza humorezatu behar dela eta egoera honen parodia erantzazten txiki bat prestatu dugu zuen. Espero dugu zuen gustukoa izatea. Mikaela, egunen apasatu duzu eskolan? Bai, primeran. Lan asko ginen duzu? Pilo bat. Ederki, horrelako alaba nahi dut, horren bat zuten notak, ezta? Bai. Erakutsi nota horiek. Aita, bakizun buruketareko lehen zaren? Eskerrik asko, Mikaela, baina gutxi nota horiek ikuste. Eta buruketareko guapoena ere. Baina zer duzu, erakutsi nota? Eta gutxina salatzen dena ere. Mikaela, nota! Ez dezagon, matematika HBNM, lenguaia HBNM, euskera HBNM, urune HBNM. Mikaela, zer esan nahi du HB? HB zera H hau eta B bikan hau bikan. Ederki eta NM? Notas magníficas. Beraz, arlo guztietan notas magníficas eta hau bikain atera duzu. Hau poza? Arratsaldeon. Mikaela, erakutsi notak zira mari. Aikar, mentxino, lako alaba lan bila dugu. Arlo guztietan notas magníficas eta hau bikain atera du. Notas magníficas hau bikan erakutsi informari. Baina, ze notas magníficas eta ze 8 cuarto? Baietza, NM notas magníficas eta HB hau bikain. Zu ez dut oso magnífico. NM necesita mejorar eta HB hobetu beharra esan nahi dute. Beraz, Beraz, guztia suspenditu du. denak suspenso? Bika, azkenan ulertu duzu. Alferontziarakoa? Baina aita, Aita eta aito, hau dau ganora gabea. Ez ditut gehiago ikusten probetxuzko pertsona bertu arte. aitarekin asarretu eta zabezala, probetxuzko konio parte esatik alde egin dagoen. Lehenengo, Sudauskako kuartelela urdu nintzen, baina begia zen gertatu.
Zure etxe hola nire zela konturatu nintzen, eta unkarian lan ematen dira hasi nintzen. Hauez. Hauxe, hau bat, diru askodaraz irabazteko aukera. Etxez etxe liburu esaltzeko jendea berro. Eta honela liburu esaltzen hasi nintzen. Eskerrik asko, baina zit interesatzen. Joaten zarenean eta kartotxo eraman kontenedora. Baina, besteretan saiatuko naiz. Egunon emakumeak, gaur zure zarteko eguna da. Historiako hiru liburuan merke saltzen ari. Historia gogo ez da interesgarria. Benetan, interesatzen altzaizu? Bai, noski, baina liburu horiek ez alditu zobeto motxila baten eramango. Bai, agian bai, baina... Begira zen olako motxila dotorea. Zuizateagatik 60 euro besterik ez duzu kobratuko. Baina, ni liburu esaltzera torri naz. Bai, lasai emakumea, horrentxe jarraituko dugu liburuekin. Tori motxila, 50 euro eta kito. Tira, harri zatzeko horrekin. Eta horrein guazen historiarekin. Zenba liburu nahi dituzu? Hobeto pentsatu dut eta nori esela zaio aspaldi gertatutako gozo. Ez dit interesatzen. Tira, txonez motxila, aprobetxatu. Kaixo, pampoxa. Agian zure zarteko eguna da. Historiak hiru liburuak eskaintza berezian dutza. Eskaintza berezian nik egingo dizuta. Emakumea beranduta dintzen, joan behar dut txagu. Oso interesgarria, 3 nahi ditut. Azkenean salduko ditut. Aizu, aizu! Oain noiz da? Ez utzi.
baina zu, Mikaela zara.